Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan Sustrai Erakuntza Fundazioko Mikel Saralegi etorriko da platora. Eta ondoren, Lierni Fresneda aktorearekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroak Europako funtsetako 770 milioi erakarri nahi ditu kohesiorako eta jasangarritasunerako. Argazkiaren bidez aldiz, Oier Sanjurjok osasunarekin 300 partidu egingo dituela nabarmentzen du. Gainera, neurriek birusa geldiarazten ez badute, osasun sailak ez duela konfinamendu gogorragoa baztertzen azpimarratzen du Notiziasek. Gai aldatuz, Erriberara ura eramateko kanalaren kostua 220 milioikoa izango dela jakinarazten du. Baita PSOEk eta Podemosek errenta altuen zergak igotzea hitzartu dutela ere. Bestalde, udak Nafarroako enpleguari atsedena ematen diola aipatzen du, eta 8.000 landun berreskuratzeko aukera eman duela. Horretaz gain, trenasak urtarrilaren 31 arte irekita jarraituko duela aipatzen du, baina grebak aurrera jarraituko duela. Kirolarloan, greban ziren pilotariek greba amaiera hitzartu dutela jasotzen du. Eta azkenik, Euskaraldiak bideoklip batekin euskara erabiltzera animatu duela nabarmentzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak, COVID-agatiko 12 heriotzen ondoren, dagoeneko urrian 113 erregistratu direla azpimarratzen du. Argazkian, Castejongo trenasarentzat 3 hilabete gehiago izanen direla nabarmentzen du. Horretaz gain, Justiziak Nafarroako ostalaritzaren itxiera berretsi egin duela aipatzen du azal honek, eta etxeratze aginduaren inguruko zalantza juridikoak ere jasotzen ditu. Bestalde, biztanleria aktiboaren inkestaren arabera, 3. hiruhilekoan enpleguaren berreskurapena eman dela jakinarazten du. Eta Nafarroan errenta altuek PFEZ handiena ordaintzen jarraituko dutela ere aipatzen du. Gaia aldatuz, Itoitzek Erriberan 21.522 hektarea ureztatuko dituela azpimarratzen du, lurpeko biodiren bidez. Eta amaitzeko, pilotarien grebaren amaiera aipatzen du azalean. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, Aranburu libre geratuko da eta fiskalaren zorroztasuna zalantzan geratzen da. Argazkian, kale hutseneko 15 egunak nabarmentzen ditu. Horretaz gain, erretiro aurreratuei zigorra eta enpresen pentsio plan pribatuei babesa aipatzen ditu. Bestalde, kronika bat ere iragartzen du azalean, Nagorno-Karabajeko fronte aldaketari buruz. Gai aldatuz, Martínez de Lezea la editorial lanarekin intrigara pasa dela aipatzen du. Eta azkenik, pilotan grebalariak akordio batera iritsi direla jasotzen du. Berria ikustera pasako gara. Titularra, Dei auzitegiak Frederik Aranburu aske uztea onartu duela da. Argazkia aldiz ez dok ero antzezlanari eskaintzen dio. Bestalde, neurri murriztaile berriekin zalantza eta kexe asko daudela aipatzen du. Horretaz gain, Amy Barrett epaile kontserbadorea Ameriketako Estatu Batuetako auzitegi goreneko kide izango dela jakinarazten du, eta Maria Elena López, Miami Dadeko Alderdi Demokratako idazkari ordeari elkarrizketa egiten dio gaurko berriak. Gai aldatuz, pilotari grebalariek enpresen ligarekin akordioa egin dutela nabarmentzen du. Baita, Kafek trenasaren itxiera 3 hilabetez atzeratu duela ere kontratu berrien zain geratzeko. Amaitzeko, gizonen futboleko euskal selekzioak azaroaren 16an Kostarrika hartuko duela jasotzen du gaurko azalean. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, pobreziaren aurkako sareak krisiaren ondorioak arintzeko neurriak txosten batean bildu dituela da. Gainera, testigantzen bitartez, pandemiak espetxeetan eragindako kalteak aztertzen ditu. Eta azkenik, Nafarroan kasu berrien beherakada izan dela aipatzen du, 457 positibo berrirekin. Iruñako albistetara pasako gara. Iruñeko udalak aste honetan hasi ditu obrak gizarte larrialdian dauden pertsonei zuzendutako San Pedro auzoko etxe multzoko 6 etxe bizitzetan. Horretaz gain, beste 3 lanak amaitzear ditu eta bian da xede bererako 7 etxe bizitza zaharberritzeko esleipen prozesua.
Kasu guztietan, etxebizitzak kontserbazio egoera eskasean daude. Gehienek komuna sukaldea 3 logela eta egongela dituzte eta 69 metro karratu inguruko azalera eraikia. 1950 inguruan eraiki zituzten eta haietan ez da zaharberritze lan garrantzitsurik egin. Hain zuzen, oraindik ere zeramikazko edo terrazozko zoladura dute sukalde eta komunetan, eta gainerako geletan parket kolatua eta igeltsua edo paper pintatua. Ez dute berogailurik. Etxebizitza batzuek ekonomika dute eta instalazio elektrikoa pareten kanpoaldetik egina. Ate eta leihoek zurezko arotzeria arruntak dituzte eta beiratze soilez egindako kanpoko kontraleihoekin osatu zituzten. Duela 2 aste lanak hasi zituzten 6 etxebizitzatan eta atari bereko guztiak direnez, kontagailu elektrikoak zentralizatzeko lanak ere eginen dituzte bertan. Halaber, instalazioak aire berritzeko patio berriak eginen dituzte galdara tximiniak, kekanpaiak eta aireztapenak estalkiraino iristeko. Eraberritzaren barruan sartzen dira atezain automatikoa instalatzea eta atarian postontzioak paratzea. Gainera, gaur Nafarroako Parlamentuan izan gara Nafarroak ezarritako neurri berriei buruz galdezka. Egia esan, neurri gogorrak dira, Nafar Gobernuak hartutakoak eta alarma egoerarekin batera gogorragoak. Ez dira jendartearen gustukoak, logikoa da, baina momentu honetan une kritiko batean gaudela esan behar da, eta ezinbestekoa dela kutsatzen maila gelditzea. Azken batean, gure osasun sistema bera zaindu behar dugu, babestu behar dugu, hasi dira honezkero hainbat ebakuntza, hainbat tratamendu desprogramatzen, urgenteak ez direnak, baina ezin da errepikatu, eta hori oso garbi daukagu, ezin da errepikatu martxoan eta apirilean bizi izan genuena. Beraz, mugikortasuna mugatzea, askatasunak ere mugatzea, inoren gustokoa ez den arren momentu honetan halako erabakiak hartzea ezinbestekoa da, beti ere administrazioak baliabideak jartzen baldin baditu, administrazioak bere erantzukizunari heltzen baldin badio, azken batean detekzio goiztiar hori egiteko eta pandemiari behar bezala erantzuteko. Agerikoa da halako neurriak basate baterako ostalaritzaren itxiera, momentuz 2 asterako ondorio kaltegarriak dituela. Sektore horrentzat, kulturaren eremuan ere eta pandemiaren hasieratik konfinamenduak berak hainbat sektore eta jarduera ekonomikori eragin zuzena ezarri dio. Horrek eskatzen du erraskate planak abian jartzea, horrek eskatzen du administrazioak ere halako neurriak esartzearekin batera, kontuan hartzea bereziki sektore zaurgarrienak, bereziki sektore ahulenak laguntzeko beharra, eta hartara, diru laguntza lerro batzuk abian jarri dira, baina beharra izango da aurrerantzean ere bestelako laguntzak emateko, eta hor ekitatea izango da ezinbesteko irizpidea, azken batean, ostalaritzaren kasuan edo komertzio txikiaren kasuan atzetik zetozen hainbat arazori aurre egiteko, batzuek daukaten egoera beste batzuena baino zailagoa da, eta bereziki hoiei, negozio familiarrak direnei, negozio txikiak direnei, beste batzuek ez dituzten aukerak ez dituztenei, hoiei laguntza molde bereziak ezarri behar zaizkie, azken batean krisi hau beste krisi batzuetan bezala betikoek ordaindu ez dezaten. Jendarte gisa eta hausnarketa kolektibo bat egin beharko genuke honetaz, erronka itzela daukagu horretik. Egia da, murrizketak esartzea, mugikortasuna mugatzea, askatasunak mugatzeak epe laburreko ondorioak ekar ditzakela, baina egia da, ardura eta erantzukizun individuala denboran luzatu beharko dugula. Eta horrekin batera, administrazioak ere baliabideak eman beharko dituela, baliabideak rastreo eraginkorrak egiteko, baliabideak test gehiago egiteko eta pandemiari osasunaren ikuspegitik, osasungintza sistemaren ikuspegitik egoki erantzuteko. Momentu honetan esate baterako lehen arreta desmantelatua daukagu, hor errefortzua jarri behar da bai ala bai, eta espero dezagun, une gogorrak, hilabete gogorrak aurretik izan arren, pixkanaka, buelta ematen hastea kontu honi, azken batean denok nahiko genukeen moduan aurrera egiteko.
egun hauetan ere esan dugu, ez da gure gustokoa atzera egin behar izatea, baina momentua da atzera behar den bezain beste egiteko, aurrera ahalik eta azkarren egiteko. Eta hori da daukagun panorama, ardura individualaz bai, administrazioak bere erantzukizun horri heltzea bai, eta baliabideak esleitzea behar den arreta emateko jendarte osoari. Bueno, aste hauetan aurrekontuen eztabaidari ekingo diogu, berehala, geure taldearen EH Bildu Nafarroaren disposizioa behin eta berriro jarri dugu mahai gainean, ezkerretik eta ikuspegi aurrerakoi batetik egoera honi erantzun emateko aurrekontu batzuk adosteko. Bada eztabaida parlamentuan, Navarra Sumak teorian txeke zuri eman dio gobernuari aurrekontuak ezeren truke onartzeko, gobernuak ez baldin badu gure taldearekin halako akordiorik lortzen. Gure ustez hori taktika politiko bada, erratu egiten dira berriro ere, uste baldin badute baldintza dezaketela EH Bildurekin gobernuak egin dezakeen balizko negoziaziorik edo akordiorik. Eta guk oso garbi esaten dugu, bi bide daude. Aurreko krisian eskuinak emandako erantzunarena, eta hori Navarra Sumak irudikatzen du, betikoek irabazten jarrai dezaten, gehien daukatenek gehiago ez ordaintzearen bidetik, eta azken batean diru publikoa edo inbertsio publikoa sektore pribatuan kokatuz iaia erabat. Gurea beste bide bada. Eta bada, momentu honetan erantzun sozial bat behar duela krisiak, zerbitzu publikoak indartu behar direla, sektore publikoa indartu behar dela, osasungintza, hezkuntza sistema eta babes publikoa indartu behar dela, momentu honetan dagoen, eta aurrerantzean ere ikusiko dugun krisi sozial eta ekonomiko horri aurre egiteko, eta beraz, bi eredu horien artean, ikusiko dugu datozen egunetan, ze bide argitu beharko da, ia gobernuak ze bide hartzen duen, guk gure eskua luzatua daukagu, bigarren bide honetan aurrera egiteko. Neurri buruz hitz egiteko, begira, anekdota batekin hasiko naiz. Honan entorrela, kotxean nengoen eta Euskadi Irratia entzuten ari nintzen. Eta kazetari batek egiten zion elkarrizketa bat Donostiako ospital baten erizain bati, eta galdetu dio ea zer moduz egoera, eta bera kontatu dio egoera oso larria zela, oso kezkatu da zeudela, eta bereziki oso nekaturik zeudela. Kontatu du, atzo atera zen, egoera larri batetik, eta kazetariak galdetu dio zer espero zuen gaur goizen aurkitzea. Eta berak esan dio ez zekiela zer aurkituko zuen gaur goizean, baina bai kontatu du egoera, esan dudan bezala egoera oso larria zela. Haiek, orain zorionez bazutela baliabide materialak, baina indarraz, moralaz eta animoaz nahiko ahul zeudela. Zergatik, egoera luzatzen ari lako, espero zuten baino gehiago luzatzen ari zelako. Beraz, anekdota txiki honek esan nahi dut, hartzen ari diren neurriak ezinbestekotzak jotzen dugula, egoera sanitarioa oso kezkagarria delako, nik adibidez jarri dut, Donostiakoa, baina hemen Nafarroan egoera antzekoa da, eta beraz, hartzen ari den neurriak ere antzekoa dira, batean toki gehienetan. Nafarroako egoerak horrek eskatzen zuen, halako neurriak eskatzen zuten, horretan ados gauden neurri horiekin. Zalantzabarik ondorio ekonomikoak eta sozialeak ekarriko ditu, baina gogoratu behar dugu batzutan badirudi hasten zaigula, ezta? Nik uste dut gogoratu behar dugula nondik gatozen, gogoratu behar dugu badirudi oso urrun dagoela, martxo hori bakarrik 6 hilabete pasa dira martxotik, eta badirudi batzutan hasten zaigula nondik gentozen, ezta? Gogoratu behar dugu martxoan ezarri zirela neurriak, esarri zen alarma egoera hasiera batean 15 egunetarako, eta egoera hori luzatu zen 2 hilabetetan. Beraz, beharrezkoak izan ziren, ezinbestekoak izan ziren neurri horiek, eta denok etxean geratu behar izan ginen derrigorrez. Horrek, zalantzabarik, ondorio ekonomikoak, krisi sozial bat, krisi ekonomiko bat,
ekarri du. Eta hori berriro ez errepikatzeko, neurriak hartu behar dira, gogorrak, mingarriak, zalantzabarik dira, neurri horiek, baina esan dudan bezala gure ustez erabat ezinbestekoak. Bestela martxoko egoera errepikatuko balitz, oraindik gogorrakoak izango lirateke. Eta hori bai ala bai baztertu behar dugu. Bai aurrera begiratu behar dugu, baina bereziki gure ustez egunean zentratu behar dugu gure begirada, eta une honetan egoera sanitarioa oso larria da, eta zalantzabarik horrek izan behar du lehentasuna. Aurrera begiratu behar dugu, bai, zalantzabarik. Hartu diren neurriak emengarria direla, bai, zalantzabarik, dudabarik. Baina hori gure begirada zentratu behar dugu esan dudan bezala egoera sanitarioan, eta lehentasuna izateko, esan edo zera, osasunari gabe ez dago ezer gehiago, bizitzari gabe ez dago ezer gehiago, eta zoritzarrez kasu asko du ospitaletan, beste batzuk etxeetan, eta zoritzarrez ere hori da agian gogorrena, hilik ere egunero daude. Beraz, eman behar dugune honetan garrantzi handiena osasun arloari, eta gerokoa. Izango dira, arrakalak arlo sozialetan, arlo ekonomikoetan, baina hartu beharko dira neurriak ere, horiek ere batean murrizteko. Adibidez, eta adibide bakarri bat jarriko dut, sentitzen dut musukoarekin, jaisten zaidalako, adibide jarriko dudalako. Ostalaritzan, joan den astean, ostalaritza itxi zen, eta aldi berean, diru laguntzak iragarri ziren, arlo horretarako. Beraz, hori da, batean egin behar duguna esan urtera. Arlo, edo gehien sufrituko duten arloetari, zalantzabarik jarri beharko diegu ere, diru laguntzak egin batean bideratzeko. Hor dugu aurrekontuak bueltan, dakizuenez negoziatzen ari dira, Nafarroko Gobernuak iragarri zuen hasiko zirela negoziatzen talde guztiekin, haien artean EH Bildurekin, Nafarroa Suma talderan heldetik txantai, guk esango genuke txantai bat jarri zutela mai gainean, esanez, alde batetik prezu dela onartzeko besterik gabe, baldin eta Bildurekin ez bazuten negoziatzen. Gure ustez hori da hartzaren besarka da, txantai bat, zertarako handi batean gobernua desgastatzen saiatzeko, uler daiteke txeke txuri bat ezala haiek horrela plantatzen zuten, baina benetan ez da horrela esan zera. Zer dago horren atzean? Estrategia bat besterik ez, esan dudan bezala gobernua desgastatzeko. Aprobatu daitezke aurtengo aurrekontuak eta gero zer? Norekin negoziatuko zenukete hemendik aurrera hurrengo aurrekontuak, hurrengo neurri fiskalak, hurrengo beste motako neurriak. Beraz, baztertu behar da Nafarroa Suma taldeak egin duen kakotxen artean proposamena erabat baztertzailea delako. Gure apostua zalantzabari da, Bildurekin aurrekontu aurrerakoiak onartzea, joan den urtean egin genuen bezala, eta horiek izango lirateke jarraian aurrekontu aurrerakoiak onartu ziren 6. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.
Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso? Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikusten. Gaur, oraindik giro motela izango dugu, baina bihartik aurrera hobekuntza. Zeruan, hodeiak nagusituko badira ere, ateri eutsiko dio orokorrean. Akaso, tantaren batek ihes egin dezake, baina gauza gutxi izango litzateke. Barnealdean, hodeitza zertxobait saretuago agertuko da. Haizea, atzo baino ahulago ibiliko da, mendebal ukituarekin, eta temperatura atzoko balioetan edo koska bat gorago geldituko da. Maximoak 18 gradutara gerturatuko dira kostaldean, eta barnealdean 15 gradu ingurukoak izango dira. Arratsaldean, olatuaren altuera oso azkar igoko da, eta 5-6 metro arteko olatuak neurtuko dira. Bihar, giro ederra eta atsegina izango dugu. Egunsentia freskotik joango da, eta egunsentian behe-lainoa ere sortuko da ohiko ibarretan, baina ondoren urdingune zabalak gailenduko dira. Eguzkia bistan dugula itxura polita hartuko du eguraldiak. Haizea hegotik leun ibiliko da eta kostaldean arratsaldean brisa altxatuko da. Giroa epelduz joango da eta maximoak 20 gradura gerturatuko dira kostaldean eta 17-18 graduren bueltan geldituko dira barnealdean. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso? Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen
Ikasketak. Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ez da? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen gaurko efemeridekin. 1955ko urriaren 28an Bill Gates Microsoft konpainiako burua jaio zen. Gainera, urriaren 28an ere, baina 1967an Julia Roberts aktore estatubatuarra jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez ere, baina 1974an Joaquin Phoenix aktore eta musikaria jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez 1989an Rafael Alberti, 27ko belaunaldiko poeta espainiarra hil zen. Orain, Sustrai Erakuntza Fundazioko kidea den Mikel Sagalegi dugu hemen, gurekin, platoan. Kaixo, Mikel. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi gea. Ez dut horrezara pixka bat hitz egitera Esako urtegiaz eta lurrikaretaz, ez, honen buruz. Eta momentu honetan zein da Esako urtegiaren egoera? Egoera, pixko mai gainean elemento diferenteak daude. Alde batetik, ministerioaren arabera, urtegia handitzeko lanen 90% egina dago, batez ere hori pixkotor altxatzen ari diren hori pareta. Eta falta dira gauza batzuk, ez da pixkote unionetan lizitatzen ari direnak. Gero beste aldetikan, daukagu pixko zalantzak segurtasunaren inguruan, eta gero xago horren inguruan mintza gaitezke, baina nolabait hainbat azterketek esaten digute toki hori ez dela bat ere segurua. Eta gero azkena da, hori duela 2 aste, hori transizio ekologikorako hori Teresa Rivera, hori ministroak, esandakoa, printzipioz hori geldituko zirela hori lanak, segurtasuna hori ziurtatu bitartean edo, eta hoxe da egoera. Eta denain, orain arteko bidea ez, oso gogora beratsua izan da, nola izan da? Bai, hasieratik nolabait proiektu aspaldikoa da, 2001 hori pixkota hasi ziren lanakin. Hor, printzipioz, proiektua egiteko orduan markatu zuten helburua zen, hori Esako urtegia, orain ezagutzen dugun Esako urtegi hori doblatu, hori kapazitateen aldetikan, hori justifikatzeko, aipatzen zuten, Bardeetan, Cinco Villasen, Zaragozan, ura behar zela, eta hortarako sekulako hori pixkote lana egin behar zela. Baina egia esan, hori hasiera-hasieratik problemak eta oztopoak eta erresistentziak gertatu ziren, Alde batetik, hori hango herrietan, mugimendu desente sortu zen hori proiektuaren kontra, hainbat arrazoiengatik, ingurumenaren aldetik, hori pixko bere kaltea ekartzen zuelakoz, hango ondare materiala baita ere desagertzen altzelakoz, gero nolabait hori pixkot hori despopulazioa, herri desente hori ustu beharko ziren, eta batez ere hori segurtasuna. Nolabait segurtasun falta edo segurtasunaren inguruko zalantza hasiera-hasieratik hori agertu ziren.
2001 hasi ziren lanak, eta jandik gutxira hasi ziren arazoak, batez ere arraidura, lur mugimenduak, eta hori izan da konstantea urte guzti hauetan. Nolabait 2013an hor egoera lehertu egin zen, pareta egiten ari den tokian, hori eskuineko egalea hori mugitu zen desente, inkluso hor ziren urbanizazioak, hori pixkot arriskuan gelditu ziren, eta ministerioak momentu batean espropiatu zituen, jendea handikan atera, hori pixkot haien seguridadea bermatu ezin zutelakoz. Arrez geroztikan, hori hainbat azterketa egin izan dira, pixko ikusteko zer gertatzen ari dan hori, horreko konponbiderik edo atzera bueltarikan izaten azuten, Zangotzako udalak egin zuen berea, Zaragozako unibertsitateak, gero Kultura del Agua fundazioak berea, eta nolabait azterketa guzti horiek hori ondorio bera ateratzen zuten, lur hori etengabe mugitzen ari zela. Inkluso neurtu egin zuten, hori pixkot hilabetero, hori 14 zentimetro hori mugitzen zen. Hala ere, hori nolabe ministerioaren aldetikan, segitu izan dute, pixko ez ikusiarena hori egin dute eta llegatu gara oaingo egoerara. Gero, hori da, nolabait, hori pixko proiektuaren hori garapena, baina gero ekonomikoki sekulako deskalabroa izan da, hasiera batean 100 miliotan hori pixkot presupuestatuta zegoen hori proiektu bat, laukostu egin da, eta oraindikan ez da bukatu. Orduan, ikusten duzunez, oso proiektu goraberatsua, nolabait hori segurtasunaren inguruan etengabe arazoak izan direnak, nahiz eta hori pixko saiatu hori konpontzen ez dira kapaza izan, hori lur horri eusteko, eta azken finean horrek sortzen duen hori zalantza eta beldurra hortik gertu bizi diren herritarren artean. Orduan, lan hauekin aurrera jarraitzea arriskutsua da hango herritarrentzat? Bai, dudik ez, hor, esak urtegia, hortikan gertu, esa, Zangotza, Gaipienzo, hainbat herri daude, hori 5.000, 6.000 lagun hori bizi daitezke, eta pare bat simulazioa egin dira, pixkot ikusteko, zer gertaziteken, hori lehertu ezkero, edo pareta hori pixkot erori ezkero. Orduan, nolabait, simulazio horretan ikusi dute, hori pareta hori bera erorita, Zangotza esate baterako 20 minututan ur azpian geldituko zen. Eta handikan gertu, Gaipienzo, hori pixko nolabait egoera bera, hori gertatu... Agian minutu batzuk. Bai, eta gainera nolabait hori pixkot denborari gabe hortikan alde egiteko edo, baina ez hori bakarrikan, zen, pixkot urtegiaren tamaina ikusita, da leheno aipatu duguna, oaingo doblea, nolabait ondorioak, inkluso Zaragozaraino, simulazio horretan ikusi dute Zaragozaraino, hori pixkot olako ondorioak ikusiko zirela edo. Ondorio oso kaltegarriak eta jende askorentzat gainera. Dudik ez, eta horregatik pixko jenartean hori somatzen den beldur hori, kezka hori, azken fina, badakizu, hor zer dagoen, ikusten duzu, nolabait horren inguruan hori ematen den informazioa ez dela batere garbila, ez da batere gardena, gauza asko izkutatu egiten direla, eta normala denez, gu hor biziko bagine, imaginatzen dut, pixko sentimendu hori izango ginukela, azken finean, mehatxupean, ari zara bizitzen etengabe. Eta zuek pixka bat ardura egozten diozu ez Nafar gobernuari, eta Javier Remirezi konkretuki, eta ze iruditzen zaizu egin beharko lukela, orain ez momentu honetan ez, egoera dagoen bezala egon. Bai, ardura hori pixko zergatikan hori pixko leporatzen diogu. Gezurretan ibiltzen dalakoz, ezta? Javier Remirez da, hori Nafarroko gobernuaren bozeramailea. Gero funtzio publikoa eramaten du, eta gero beste egin beharren artean babes zibilaren arduraduna da. Babes zibilaren arduradunaren nolabait helburua izan beharko litzake jendearen, herritarren hori segurtasuna bermatzea.
Zen izan da bere jokaera? Bere jokaera izan da nola ezikusiarena egitea. Bera, jakin badaki, ez da hori mahai gainean dauden azterketa guzti horiek. Baina nolabait azterketa horiek ez dira bakarrikan Nafarroko gobernutik kanpo egindako azterketak. Nafarroko gobernua berak, lehengo legegintzaldian, ez da hori eskatuzun, estudio bat pixko ikusteko, hor zer gertatzen ari zen, eta ja estudio horretan, Nafarroko gobernuak eskatutako estudio horretan, argi eta garbi esaten zen toki hori etzala egonkorra, etzala segurua. Eta bera jakin badaki, ezta? Hor, erabili zuten espresio bat, ez da nolabait, hori pixko pareta, ez da hor dagoen egalean, hor badago oreka ertzia, ez da konzeptua, ez da ekilibrio estricto, ez da hori erderaz edo. Orduan, hori Javier Ramírez, pasaden urtean egin zuen konparazentzia batean, nolabait hartu zuen hori konzeptu hori, ez da, ekilibrio estricto, ez da oreka ertsi hori, eta nolabait bihurritu zuen horren esanahia, ez da, zenka horrela esan da, ematen du orekan dagoela, ez da, orduan, zertarako kezkatu. Zertarako hori pixko momentu batean keja horiek. Orduan bera nolabait hori pixko mezu faltsu bat hori zabaldu zuen. Nolabait, esanez, hauxe da, ez da pixko txostenean agertzen dana, orduan horren ondorioz, ez da lasai bizi beharko ginake. Baina hori hainbat geologoak, ez da hori ongi azaldu digute zer esan nahi du, hori pixko tamainako obra egiteko orduan, zer esan nahi du ekilibrio estrikto hori. Eta ekilibrio estrikto da, hori pixko bera egiteko indarra eta eusteko indarra berdina direla. Orduan horrek esan nahi du, ez da edo zein unetan, ez da batera edo bestera hori gerta daiteke proportzioa bera egiteko edo eusteko aukera berbera dela. Hori nolabait gauzak eraikitzeko orduan, holako konzeptuak ezin daitezke erabili, hau da, nolabait eusteko indarra, behera egiteko indarra, baina handiagoa izan beharko litzake, benetan seguru bizi nahi balin badugu. Ulertzen, ez da? Orduan hori da pixko gu leporatzen dioguna, ez da? Nolabait bihurritu duela, nolabait manipulatu egin duela hori konzeptu hori, horrekin transmititu nahi izan du ideia bat, bera nolabait urtegia handitzeko lanarekin bat egiten duelako, eta nolabait babes zibilareko arduraduna izanik, bigarren mailan utzi du hori herritarren hori segurtasuna. Orduan pixka bat arrazoia izango litzateke ekonomikoa, ez, lan honekin? Hori da, da nolabait ez onartzea, hori pixko 2001-etik aurrera ikusi duguna. Makina bat diru sartu da, oso enpresa importanteak daude tartean, FCC, ACS, dira multinazional hauek ez da irakuntzen ari direnak, eta nolabait bera erakusten ari dena, lehen esten ditula, ez da pixkot hori nolabait interese horiek, ez da jendearenak baino, ez da. Eta gainera, azken boladan ez, izaten ari garen lurrikara pila hau, zakit nolabait lotuta dago esako urtegiarekin? Bueno, aldi berean gertatu da, eta gaina adituek esaten dutenak, hori dutenaren arabera, gertatu dena ez da nola nahikoa izan. Hau da, hori pixkot 73 lurrikara sentitu izan dira, sentitu esan nahi dut hori pixkot nabaitu dugula, ez da pixkot, baina gero benetan 600 eta piko hori lurrikara gertatu dira azkenengo 2 hilabeteotan. Nolabait hori pixkot historia sismikoa egingo baginu, azkenengo 4 mendeetan, ez da, hori pixkot lurrikara errelevanteen 10% gertatu dira 2 hilabete hauetan. Hor dago datu objektibo bat, zerbait gertatzen ari da, eta gertatzen ari dena larria da edo larria izan daiteke, ez da pixkot ondorioi begira edo, ez da. Orduan hori da elementu bat. Gero bestaletik, bada lotura hori esako urtegiarekin, momentuz hori ezin da esan, baina badakigu gauz bat, 2004an, antzeko lurrikarak hori gertatu izan ziren, Iruñerrian, eta hor demostratu zen, horiek oso lotuak zeudela, hori itoizko urtegia egin zanean, hori betetzeko lanakin. Eta hor nolabait, harreman lotura zuzena, hori gertatu bata eta besteren artean. Eta gero badago beste hirugarren elementu bat,
esako urtegia, nolabait, faia baten gainean dago. Hor dago hori pixkote loti, loiti eta martez da hori pixkote erriska bat, horre jakako bidean dagoena, eta hor dago faia bat. Eta toki hori sismikoki, toki ezegonkorra da, eta gainera ezagutzen da, esaterako hori pasaden mendean, hori 20. hamarkadan, oso lurrikara potentea hori gertatu zala, eta hor herri bat edo hori pixko bera erori zela. Orduan, nolabait, ikusten ari gara, terremotoak lurrikarak hori gertatzen ari direla, gainera sismikoki lur ezegonkor batean ari garela, eta nolabait hori pixkote atzera begira jarrita ikusten dugu hori olako azpiegitura erraldoiak egiten direnean badutela eragina pixko mugimendu geologiko hauetan. Orduan, nolabait hori dira datu objektiboak eta nahikoa izan beharko litzake horren aurrean zerbait egiteko edo behintzat pixko erakusteko zerbait egin nahi duzula. Gainera, suposatzen dutez, lurrikara hauek ere eragingo dutela lanen, aipatu duzun ekilibrio hori, agian lurrikara batekin alde bat eruntz. Bai. Kauzen, pixkote hor dagoen lur eremua oso malgua da, oso sueltoa. Orduan, nolabait, pixkote hori mugitzeko aukera oso erresa dira. Hortarako egiten dira planak, hori 2011an, hori nolabait gertaera sismikoi aurre egiteko plan bat onartu zen, 2011an, 2013koa hori lurbizi hori gertatu baino lehen. 2011an plan horretan esaten zen, nolabait sismikoki esaten zuten nolabait arriskua bajua zela, eta baina beste gauzen artean platetzen zen hori handikan 5 urtera berriz ere eguneratu behar zela, beti ager daitezke hori elementu berriak edo, Javier Ramirez, eta hori da nolabait gure kritikaren bigarren puntua, nolabait onartu beharrean, badugu plan bat, eguneratu gabe dago, objektiboki gertaera larria gertatzen ari dira, zerbait egingo dugu, edo bentsa pixkot erakutsi alako asmoa edo gogoa zerbait egiteko. Hori egin beharrean, nolabait isildu egin zuen, eta jendeen aurrean, duela gutxi, aipatu zuen, Nafarroa prest zegoela hortarako, bazula plan bat gaurkoa zela, erabat eguneratua, eta berriz ere, hori pixko, pentsatzen dugu, hori jendeari gezurra esatea dela. Jendeari ezin zaio gezurra esan, batez ere jendearen bizitza, eta esaten dugunean jendearen bizitza arriskuan dagoela, ez geha exageratzen ari. Lorkan duela pasaden urtean edo duela 2 urte olako lurrikara gertatu zen, Italian hori pixko, esan edut, eta hori alako pixko gertaera hori suertatu zen, orduan nolabait hori onartu beharrean, ez ikusiarena egin, hori pixkote isildu eta jendeari nolabait esan, lasai egon, badugula zerbait, eskuartean ezer ez daukasunean. Egoera sismikoa aldatu da, baina honi aurre egiteko plana ez? Claro, hori da, eta egoera sismikoa, eta zu aiztine aipatu duzuna, egoera sismikoa aldatu da, eta egoera sismiko horrek zenolako eragina izan dezakeen alako azpiegitura batean, edo nolabait ahuldan pareta batean, edo lur sueltuak diren paraje batean, Orduan hori da neurtzen, neurtu ez dutena, edo nolabait hori pixko da alako lotura egin nahi ez dutena. Plan hau ez, nolabait eguneratu beharko litzateke, eta zen neurri hartu beharko litzateke plan honen barruan? Bueno, nik hori pixkot hori adituek, gauz horiek ez da oso, baina lehendabizi da leheno esan duguna, 2011an egin zen, eta gero, arrez geroztikan gauza berriak gertatu dira. Orduan, lehendabizi gauz horiek kontuan hartu behar dira. Plan bat, azken finean egin behar du, nolabait diagnostikoa, zein da, mapa sismiko bat nolabait esan da, geologikoki nola gauden, nolabait hor egin nahi ditugun azpiegiturak, momentu batean ondorioak
hori larritzen aldituzten bai ala ez, momentu batean hori jendea ebakuatzeko edo jendea abisatzeko ze prozedura hori pixko bat markatu. Badira makina bat kontu, hori printzipioz zentzuz, ez da hori eguneratu beharko liratekena, zen gaurko egoera ez da 2011an zegoena, ez da? Aparte, hori kontuen hartuta legea ez dela bete, hau da, 5 urteren buruan, hau da 2011an, 2006a, ez da hori ordurakoia eguneratua izan beharko litzake, etzan egin, eta gaude 2020an, ez da? Orduan, legea ez betetzeaz aparte, ez da dago, hori pixko, azken finean jendearen, eta horrek nolabait behartu beharko luke, ez da pixko, hori nolabait prisa eta ardura izateko gai honen gainean, zen azken finean, hori jendearen bizitza, jendearen segurtasuna, jendearen lasaitasuna, jendea hori planak egiteko hori pixkote aukera hori ez da pixko bermatzea, ez da. Horren argi dago ez, politikariek ardurak hartu beharko lituzketela, baina badago zerbait herritarrek egin dezakeguna? Bueno, gu hori pixko, gu printzipioz hori sustraien moduan, nolabait ohar honekin atentzio emana izan dugu, ez? Hor dago gaia, eta nolabait ezin da beste alde batera hori begiratu. Gero, zer egin dezakegu, hori lehendabizi, eta gu argita garbi daukagu, eta hor daudenak lagundu behar ditugu, ez? Hor dago plataforma bat, hor daude herritarrak, eta nolabait saiatu beharko gineke haiekin bat egiten, haien mezua zabaltzen, haien kezkak, hori pixkote edatzen, eta horren berri eman, hori baita ere, gure gaitasunaren arabera, gobernua hori presionatzeko. Gero, bigarrena da, hori, sikiera hori legeak esaten duena bete dezatela, orduan hori eguneratu behar balin bada, egunera dezatela, baina horrekin ez da nahikoa izango, azken finean, eta hori da importantena, hori evidentzia dagoelakoz, eta gaina evidentzia zientifiko horren modan dagoen hori pixkot, esabolde hori erabilita, lan hori, urtegia handitzeko lanak gelitu beharko liratekela, printzipioz, hori suposatzen duen arriskoagatik, gainera ikusi izan da urte guzti hauetan, ez dela hori konponketa definitiborik izan, hori eta hau ez da broma bat, ja bere momentuan bi urbanizazio guztu behar izan zituzten eta jendea hortikan alde egin behar izan zuen, eta nolabait hori pixkote egin planteamendua, ura behar balin bada, bardetan, edo 5 bilasen, edo badira, beste modu batzu edo beste alternatibak, gainera hori pixkotango mugimendua hori mai gaina hori jarri dituena. Orduan alde hortatik ez, herritarrek agian informatu, ezagutu, bai, sensibilizatu, eta batez ere Nafarroako gobernuari koloreak atera. Eta presionatu, eta esan nahizue, hori pixko jokabidez eta norabidez aldatu beharra dakazue. Ez dakit, bukatzeko zerbait faltatu izan zaigun, esateko, ala? Ez, hola, nik uste ja dana esan da dagoela, besterik gabe zuei... informatu dugu. Bai, eta zuei hori eskertu hori pixkota aukera hau ez da ematagatik. Mila esker, Mikel zuri. Bale, mila esker zuei. Eta hurrengora arte. Bale. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Liorni. Kaixo. Egon zaude? Ondo, okerrago egon gintezke, baina ez primeran oso ondo, eta gaina pozpozik gonbidapen hau luzatu didazutelako eta hemen nagoelako benetan, eskerrik asko. Gu oso pozik zurekin hitz egiteaz, noski. Zuk aktore bezala,
jarraitzen duzu momentuz antzezlanekin, ez? Ez dira bertan bera gelditu, ala nola dago egoera? Ez, bueno, nik egia esan nahiko sorte ona dudala, ez? Baina gauzak ez daude bat ere ondo. Adibidez, emanaldi hau, Igeleuriak orain noiz izan zen, udazkenean, 2019ko udazkenean estrenaldia izan zen, izugarri ondo joan zen estrenaldia, izugarrizko arrakasta, bagenituen horrela bolo pila bat, eta dakizuen bezala dena bertan bera geratu zen, eta aktuazio asko berriro egutegian jarri ditugu, baina beste asko erori egin dira, ez. Eta pena bada, baina hau erresistentzia da, hor jarraitu behar dugu, ez, bestela, ez dakiz izango da. Naiz eta aktuazio gutxiago izan, aforo murriztuagoarekin, zuek nahiago duzue ere antzezten jarraitu. Bai noski, bai, hori jarraitu behar da, lanean jarraitu behar dugu, bai, kultura guztiak hor mantendu behar dugu, bestela ez dakit nola joango gera gizarte bezala, kultura gabe, batzuetan nik nire buruari esaten diot, benetan sentitzen dugu beharrezkoa dela kultura, gizarteak sentitzen du hori beharrezkoa. Eta nik esaten dut, ez dakit sentituko duten beharrezkoa den, baina niretzat beharrezkoa da, beraz, dinga aurrera, eta niretzat bezala jende pilo bat entzatez, nik uste bai ez aurrera jarraitu behar dugula. Gaur Iruñean, Igeleuri, obra antzesten duzue, eta zeri buruz da, obra hau berez, gaixotasun mentalen inguruan aritzen da? Bai, hau da historio bat, gaixotasun mentala diagnostikatzen dioten emakume baten bizitza edo nola bizi izan duen gaixotasuna, prozesutatik pasa den, hori pixka kontatzen du, beste 4 aktore gaude taula gainean, eta 4en artean protagonistaren historio hau kontatzen dugu. Eta, bueno, historioa oso sentimentu pila batetik pasatzen da, emozio askotatik lehenbizi gaixotasuna diagnostikatzen diotenean, ukatzea, nik ez dut gaixotasuna, ez ni normala naiz, gero onartzea, beldurra, farra, eroa, errebeldia, hainbat emoziotatik pasatzen da personajea, eta personajearen bidez, baita ere, ikusleak, publikoa. Eta hori nik esaten dut ala montaña rusa handi bat bezala, gora bera pila batekin eta emozio oso bizitutako emozio potente batekin, Hala ere, personaia fikzioa da, da benetako personai bat, idatzia da eta historioa asmatua da. Eta hola joaten gera. Ala arriskutsua da, pixka da. Nola? Nola landu ala gai zaila arriskutsua izan daitekela, nola landuko dugu hau? Hori da, eta errespeto handiarekin, eta maitasun handiarekin, eta hola landu beharreko lana da, zatikan. Obra hau pixka bat dator, gaixotasun mentalekin egindako lan batetikan, bai? Hasi ziren lanean, orain dela, 2019ko lehendabiziko hilabetetan egin zituzten antzerkia eta erabiliz gaixotasun mentalak dituen estigmatizazioa hori pixka bat taula gainean jarri eta gaixoekin lanean egon ziren eta antzerkiaren bidez hola atera zuten horrelako ikuskizun bat bezala, eta orduan hortikan aterazak que nadie camine sobre por mi mente con los pies sucios, hola zuen izena, eta handikan aterazen izugarrizko material ederra eta esaten zuten, honei antzerki forma bat eman behar diogu pixka bat, nola taularatu, nola jendearen aurrean azaldu errealitatea, gure gizartean dagoen errealitatea, gaina oso estigmatizatua dagoen hori da, Orduan hori azaldu eta personajak esaten duen bezala, guk ikuske ezinak gea, gizartearen paraleloki goaz, ematen duz gaudela, baina eroak baino gehiago pertsona gara, eta esaten dut, beraz, begiratu jazu begietarate, itzei jazu, eta pixkat hori taularatu eta jendeari erakutsi, hori realitate bat dela, hor dagoen realitate bat. Esaten dute, 4 pertsonatik batek bere bizi osoan, momentun batean izaten ditula desoreka mentalak, depresioak, eta
eozein pertsona gure ondoan eduki dezakela horrela, eta gure bai, gure bizitzaren momentu batean, edo oso momentu zailak dira, aurrera zoaz, edo atzan geratzen zera, edo zaila da, ez? Baina gure ondoan jende, gu ere hor gaude, ez? Edozein momentuan klik egin eta gaixotasun mental bat eduki genezake, noski, ez? Eta nola integratu baita ere, gure gizartean. Bai, estigmatizazioa egoteaz gain, tabua ere bada, ez? Pixka bat gaur egun. Hori da. Ez dugu horretaz hitz egiten, ez? Hor dago, eta ez dugu hitz egiten horretaz, baina hitz egin beharra dago, zatik jende asko dago hor, ez? Lehengo gunean getxo neuki genduen funtzio bat, eta gerturatu zitzaigun horrela emakume bat. Eta esaten zuen, ez dakizue nola askartzen dizueten hau kaleratzea, ez? Gai hau kaleratzea. Zerkan ez da hitz egiten gai horretaz, eta ez da hitz egiten guk sentitzen dugun, eta guk nondik pasa behar dugun, ez? Ze lekuetatik pasa behar dugun, ez? Eta negar batean zegoen, eta oso hunkigarria izan zen, esaten, orduan, konturatzen zen, antzerkiak honetarako balio du, ez? Horrelako arazoak eta gerturatzeko, ez? Gure gizartera, bai. Hala ere, gaixotasun bakoitza eta pertsona bakoitza, ez, oso desberdina izango da. Orduan, nola egin duzu pixkat agian orokorrean bezala landu, ala? Hori da, gaixotasun mentala zuten pertsonekin lanean egon ziren, eta prozesu horretan beraiek esplikatzen ziguten ze lekuetatik pasa ziren, eta noski bakoitzak bere historiak zituzten, bere realitateak, ez? Eta, gauz guzti hauek hartu, hola koktelera batean sartu, eta, gero historio bat, eta ari bat eman zieten, ez, historio honei, ez? Noski ez dira kasuistika guztiak ateratzen, baina, gutxi gora bera, badaude gauz batzuk, ia denak esate dut, bai nik hori, esate dut, bai nahi hori gertatu zitzaidan, bai nik hortik pasa nintzen baita ere, ez? Eta, bai, informazioa nahiko zehatza, bai. Eta zuk pertsona hau antzezteko orduan, oinarritu zara haietan, ez? Eta kontaktuan egon zara pertsona, gaixotasun mental hauek dituzten pertsonekin, haiekin lanean eta ulertzen, eta nola izan da prozesu hau? Hori da, ikusi pixka bat, ni ez nekien nola zen mundu hau, ez? Eta beraiekin hizketan, beraiekin egon ginen, eta, zaila izaten da, ez? Esatezu, nola egingo dut olako pertsonai bat, ez? Eta gero konturatzen zea, esatezu, ez, zirkustantziak dira, egoerak dira, eta egoera hori interpretatzen duzunean, orduan konturatzen zea, ostras, errezagoa dela, ez duzula egin behar estereotipo bat, ez? Pertsonaiaren nola da gaixotasun mentala duen pertsona bat, oso pertsona normala, bai? Orduan, zailtasuna duena da egoerak, zer nondik pasatzen diren, oso egoera larriak eta latzak izaten dira, ez da bat ere erresa, benetan, bai, unkitzen zaitu, bai. Eta beste aldetikan oso jende, ez dakit, oso majoak eta oso, ez dakit, bizi pozez betetako, bai, badituzte bere depresioak eta bere momentu txarrak, baina baita ere oso momentu onak, ez? Interesgarria, bai, oso. Ere asko ikasiko zenuen, ez, prozesu honetan? Baina pilo bat, ez dakizu nola, Batzutan pentsatzen dut nire lana zorte handikoa dela, ez zatik asko ikasten dut pertsonetaz, eta nire lankideekin, eta oso ondo, egia esan, sorte handia dut. Eta igel euria berez izenburuak dioena fenomeno meteorologiko bat da, ez? Bai, nik enekien, hola omen da zurrumbilo bat, urakan bat txiki bat bezala horrelako zerbait, eta hartzen ditu lurretik animaliak eta putzuetan egoten diren animaliak, eta gero bidaiatzen da espazioan, eta gero indarra bukatzen duenean, plast, bota egiten ditu denak, euria, igel euria. Eta orduan badagola paralelismo bat, pixkat pertsonaiakin gertatzen zaiona, ez pertsonaiari, hau da, gaixotasuna etortzen da derrepentean, ustekabean, zurrumbilo bat bezala eramaten zaitu, eta derrepente, esatezu. Eta orain, gaixotasunak, nun nago, nor naiz ni, zer egiten dut hemen, nola da nire bizitza, nire ondoan daude denak ere aldatu dira, ni aldatu naiz, orduan desoreka bat bezala sentitzen dute, ez dakitela nun dauden, zer egin,
desubikazio bat bezala, ez? Igel hauek bezala, putzu batetik beste, handik 300 kilometrotara, eta da, nun nago, nun da onere putxua, nun nago, ez? Holako zerbait, orduan hor paralelismo interesgarri bat dago, horregatik handa izenburua, bai. Eta berez, obrak, ze mezu positiboa duela esango zenuke, ala besterik gabe kontakizun bat da? Ez, noski, positiboa da hor mailan gainean jartzea eta jendek ikustea hori hor dagoela, ez? Ez zukatzea, realitate bezala. Eta gero batez ere positiboa da, badagoela jende asko, usuario asko, gaixotasun mental asko, aktivistak direnak. Bai, eta taldeak sortzen ari direnak, eta lanean ari direnak, ez botikak ondo daude, noski beharrezkoak dira, baina botikaren menpe ez egoteko, beste beraien artean lantzeko, beraien arazoak laguntzeko, eta hor aktivismo importante badago Iruñen badazute taldeak dituzute hor lanean, eta buru belarri, eta nik uste hori oso positiboa dela, zetik gero eta gehiago bizibilizatzen ari da arazoa, ez, eta beharrezkoa da noski. Eta ere ulertzea, ez? Zertan datzan gaixotasun mental batek? Hori da. Ondo ulertzea, nik uste informazioa garrantzitsua dena, zetik askotan geratzen gea gure ideiarekin, gaixotasun mentala, ez? Eta benetan, entzuten dituzunean, eta zure ondoan dituzunean, eta jakiten dezunean zer dezu, ostras, informazio falta da, pertsona hori nire ondoan egotea eta berak esplikatzea, nik ere nire arazoak esplikatzea berari eta hartu eman hori eukitzea, ez? Informazio oso garrantzitsua da. Orduan, obra honekin ikuslea unkitzen da, ez? Eta aldi berean ere ikasiko du. Noski baietz, asko unkitzen da, eta nik esaten dut ari txiki baten gainean bezala da, ezkerrera zoaz eta barrez lertzen zara, gero, handik segun batzutan neharreza, beste batean, zaude hola impactatua bezala, eta emozioz betetako obra bat, ez? Zentzu horretan oso bidai potentea da, indarra handiko bidaia da. Beret nik obra bukatzean lurgota, nik egin da bukatzen. Eta dikango pertsonaiak negora bera asko izaten ditu, ez? Eta egia esan, plazer bat obra honekin lan egitea, bai. Sozpaia izan behar da, ez? Ere ikuslearen gana inbeste sentimendu sorraraztea. Bai. Egia esan, igoia nagoenean, ez dut horretan pentsatzen dut, nik nire pertsonaia biziko dut, eta nirekin bidaiatuko dute, o empatizatuko dute ikusten ari direnekin, ez, bai. Eta oso ondo, gaina dagoela pixkat proposamena da, iraganean eta gaur eguneko bidai hori flashback moduan juten da, bere pertsonaia juten da bere iraganera, kontakizun batzuk egiten ditu, gero berriro etortzen da, orduan oso salto horiek ere pixkat, izate oso fuerteak izaten dira, baina oso ondo, oso interesgarria. Eta gero estetika ere oso proiekzioak daude, akronika produkzioak egin dituen eta irudiak oso ederrak dira, oso mirikoak, eramaten zaituzte leku batetik bestera, eta egia esan oso lan politia, oso oso ederra. Eta nire zenioke ikustera joatea? Nori uste duzu gustatuko zaiola? Nik uste mundu guziai. Nik euskerako bertsioa nago, baina gero badago erderazko beste bertsio bat, Mila Espiak egiten duena, eta askotan nik ikusle bezala suerte hori daukat, normalki aktoreak ez dugu suerte hori, ez? Beti barruan gaude eta ezin dugu gure lana ikusi, ez? Eta suerte handia dut, ikusi dut obrak ikusle bezala, ez? Eta nire alboan ikusten ditut denetariko jendea, baina denetarik benetan gazteak, helduak, denetarik, eta egia esan denak filtratze dute, begi ezberdinetatik ikusten dute, baina denentzat, ikusten ditutela lenguan, getxon, begiratu nion bati hola, eta gazte-gaztea zen, eta malko bizian zegoen, gero handik segundu batzuta ondoan zegoen, bere amarekin zegoen, eta farrezka biak lertzen nahi detesan, bakoitzak bere modura eramaten duela, ez? Bai, ondo. Guztiontzat, bai. Egoerara moldatzeko orduz aldatu duzu, ez? Adibidez Iruñako emanaldia. Hori da, 8:00 aurreikusia zegoen, eta azkenean restrikzio hauekin darla 7:00 pasada, bai, gaur 7:00 egongo gara hor.
despistaturen bat horbaldin badago, agintzat, bai, jakin dezala 7 izango dela, bai. Den agian jendea ere beldur izango da, egoera honekin ez dakit antzerkira joateko. Guk behin eta berriro esaten ari gera, antzerkira joatea oso ziurra dela, benetan, Zatik hartzen dira, bueno, denetik egiten da, ziurtasun hori mantentzeko eta bai aforo aldetik, bai maskarilla, garbiketak, dena, desinfekzioa, dena, asko respetatzen da eta ez da hola kutsadurik egon antzokietan, orduan nik uste dut hori ere ikusi behar degula oso leku seguruak direla, beldurrik ez eukitzen, benetan, badaude beste leku batzuk beldurgarriagoak. Agian orain ez guztia itxita dagoela, bazakit beldurra ematen du kalera ateratzeak, ja. Bai, bueno, pasadu hortik ez. Eta nik uste dut, errespetua bai, baina beldurra ez. Nik uste dut beldur hori normala da, eukitzea, ez? Baina lan handia, barruan lan handia egin behar dugu, ez? Gure buruekin, gure sentimenduekin, errespetua bai, baina beldurra ez. Bestela ez dakin nola jungo gehan. Ordu merezidu, ez? Gaur arratsalean antzerkira joateak. Hori da, nik animatuko nituzke etxetik atera momentu hori, kitkat hori hartu eta beste energia batean sartzea eta beste historian sartzea, ez? Bai, importantea da, garrantzitsua da. Pixka bat ere ahazteko, ez? Bizi dugun guztiaz. Hori da. Eta elikatzen jarraitzeko, ezin dugu bizitza ez da gelditzen, eta jarraitu behar dugu horre. Egunero plater baten aurrean, babarrun plater baten aurrean jartzen geran bezala, kultura ere horregon behar du, ez? Elikatzen gaituen anima eta gure burua, gure sentimentuak elikatzen gaituena da, beraz hor mantendu behar dugu. Eta Iruñaz gain, urrengo egunetan edo asteetan, non egongo zarete? Badakit, erderaz badituztela aktuazio asko, baina euskeraz egia esan, zaude hainbeste. Nik harrituta nago, orain dela urte batzuk funtzio asko zeuden euskeraz, eta orain dela 4 urtetik ona gauzak asko aldatzen ari dira, bai, eta orain programazioan zerbait euskeraz aurkitzea kosta egiten da, egia esan. Ni harrituta nago, ez dakit hau nire sensazioa bada, ez dakit enkestak eta ikusi beharko genituzken nola dauden, ez? Baina nik uste euskeraz egiten den antzerkia gero eta gutxiagoa dela. Eta hori baino badugu, Beasainen, Urnietan, Andoainen, baditugu funtzioak. Baina nola? Tak, gero pasaiko. Badaude beste batzuk, badatorren urterako hor zai daudenak, baina ze gertatzen da, udaletxe asko dudak dituzte, ez dakite programazio aurrera eraman, ez eraman, gero baita ere ez dakite ze murrizketak egongo dira kulturan, eta hor beldurtuta gaude denak. Nik uste datorren urtea oso zaila izango dela. Eta, bueno. Aprobetxatu beharko dugu, ez? Ditugun aukera gutxi horiek behintzat? Hori da, bai. Aprobetxatu behar ditugu, bai. Mila esker, Lierni, gurekin egiteagatik, tarde bat eskaintzeagatik. Eta ja jende animatzen den. Nik uste dut, ez animatuko dela, nik behintzat gonbidapen hori luzatzen diet, eta joatea antzerkira, musikara, kulturara, mesedez. Den artean ez baldin badugu uzten hori dena erortzen, ez. Bestela, gero berriz martxan jartzeko oso komplikatua izango da, beraz hor mantendu behar dugu horrela zerbait behintzat, ez. Mila esker eta... Zuei. Hori da, zuei, eskerrik asko horregotegatik baita ere zuen lanagatik. Plazer bat izan da. Berdin. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira.
Beste zalantzarik baduzu, deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, Itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain bukatzeko musika on saioarekin utziko zaituztegu. Mil esker hor egoteagatik eta bihar arte. Kaixo, gaurko musika on saioan Eneko eta Xabi ditugu, Superazit taldeko taldekideak, Tafai aldeko eta Iruña aldeko taldea. Goazen ikustera zer esaten diguten. Gosaria da otordurik, garrantzitsuena, 11 pilula eta vitamina. Izerdia bota, kaloriak erre, nekatuak itu, lertu arte. Ez nau, kezkatzen, arteriak, utxik zateak. Ez bain, ederrak ditut, kostatu zait lortzea. Ez dago naturaltasunik jada, itxura keriarekin nahikoa da gizartearen konplexua. Zoriontasunez aztatzea. Kaixo, Eneko Azparren naiz, Superazit taldeko tromboiotzailea, Uhartekoa naiz eta 52 urte ditut. Xabier Olkoz naiz, Superazit taldeko bateri jolea naiz, Tafaiakoa eta 34 urte ditut. Arrokeri hori arima dizurratu, erne, adi, garura elikatu! Bularra garbi, zenbat eta zago, orduan eta nazkagarriago, eta toki hautzi, zere arrestatu dabi, tronua dago zain hautagai askoekin. Ez dago naturaltasunik jada, itxura keriarekin. Noiz eta nola sortu zenuten Superazit taldea?
Bueno, berez, lehen kontzertua, uste dut, 2017ko apirilean eman genuela, 8an, uste dut, izan oso ziur, apirilean, Lizarrako Latroba aretoan. Baina aldez aurretik ja, bueno, uste gutxienez, urtebeteko lana generaman, bestiak sortzen, etxaiatzen, eta bai. Zen, hasieratik gure kantak jo izan ditugu. Bertsio bakarra egin genuen lehenengo kontzertuan, uste? Eta, bueno, moldatu genuen gure erara, bai. Hasieratik gure apostua zen gure kantak jotzarena. Eta elkarretza ezagutzen zineten lehenagotik edo nola izan zen dena? Gu elkarren artean ez. Guk ezagutzen genuen Diego, abeslari eta gitar jotzailea. Bai Diego, bai Pablo, basu jotzailea eta hirurok, talde batetan jotzen genuen elkarrekin lehen, Funkideak taldean. Eta, bueno, nesta taldea desegin, erlazio ona mantentzen jarraitu genuen, eta, bueno, sortu zen beste talde bat sortzeko ideia. Eta orduan, Xabi eta Hector saxofoi jotzailearekin jarri genien harremanetan, eta onartu zuten gure proiektu honetan sartzea, nola ez, bai? Eta hasieratik pertsona berdinak zaudete edo izan duzue nola baiteko aldaketa? Hasieratik egon gara berdinak, bai. Boskotea mantendu egin da, eta noizbait pentsatu izan dugu bat gehitzea. Trompeta jotzaile bat, ala teklatu jotzaile bat. Hoi da, osatzeko pixkat taldea, baina azken momentuan beti erabaki izan dugu boskotean ongi genbintzala, bai. Demokraziaren inguruko tirabia horietan ere hobe dela. Bost izatea 6 baino. Eta zuen musika estiloa baduzue baten bat konkretu edo gustatzen zaizue ez sailkatzea taldea? Ez dugu bi gauzak daudela, ez? Saiatzen gara, talde bezala nortasun bat izateko, pixka gure oinarria da, agian funky disko musika, baina musika mundu ezberdinetatik gatozenez, egia esan, musika askotako eraginak ditugu, ez orduan gure abestetan nabaritzen da rockaren eragina, raparen eragina, balkan musikaren eragina. Errigia ere, azkenean, zantzu desberdinak antzematen dira kantetan, ez? Gustoko dugu hori fusioa ere... Igual ere, bakoitzari gustatzen zaio musika estilo bat, eta azkenean... Eta nola izan zen Superazid izena aukeratzea? Badu nola baiteko esan nahi bat zuentzat? Pixkat hori azid musika erlazionatzen da, batez ere diskoteketan ez, diskoteketan dantzatzeko musikarekin, orduan hori da pixkat gure izan dugun ezaugarrietako bat, ez? Jendeak gure kontzertuetan dantzatzea, gozatzea, eta orduan horregatik iruditu zitzaigun azid zeukan izen bat egokia zela, eta gainera oso azid garen, ez? Super hori jarri garen aurretik, Bai, normalean bilatzen duguna kontzertuetan ere da jendeak dantzatzea, dantzaraztea, Guk ere dantzatzen dugu, ni bateri jolea naiz, asko ezin dut egin. Egiten du. Hala nola egiten dugu. Baina besteek saiatzen gaela dantza txikiak jotzearekin batera egin daitezkenak, eta sorraraztea publikoan hori, dantza gura hori. Guk ere haize musikatesna jotzen ditugunok, jotzen dugun bitartean dantzatzea zaila dugu, baina saiatzen gara ere egiten. Batez ere, saiatzen gara aprobetxatzen, jotzen ez ditugun une horietan, iago mugitzeko. Eta baduzue igual musika talderen baten eragina zuen konposatzerako orduan? Nik uste mundu mailari begira, agian Tower of Power, Earth, Wind and Fire izan daitezke, gero estatu mailan izan daiteko Funkillo, gero hemen inguruan Nafarroan badaude, nola dute izena, hori etorriko zego. Gero sardezeko. Gaur egun arte, nolako izan da zuen ibilbidea taldeari begira, nola uste duzu izan dela hasieratik gaur egun arte? Igual izan duzu nola baiteko parodien bat edo zerbait? Bai, eduki genuela, hasieratik kontzertu asko eman genituela,
konkurso desberdinetan eta hola, eta bueno, herri jaietan eta herri batzordentzako eta hola. Eta gero bai, erabaki genula, bueno, pixkat gelditzea, geldiune bat egitea, konposatzeko eta pixkat kantak bersortzeko, bai? Zen, hasieran komentatu dugun hori fusioarena, ez da erreza fusionatzea estilo desberdinak. Eta batzutan, genituen kanta batzuk zirela, zeukatela pixkat denetatik, ez? Baina behar zuten disko bat grabatzeko, behar zuten nola da, hilo konduktorren bat, ez? O alako zerbait, ez? Eta hortan egon ginen lantzen, Freddy Pelaezekin dela grabatu ziguna, eta batez ere produktore papera egin zuena, ez? Hortan lagundu zigun pilo bat. Eta nola abestien sorrera hori nola egiten duzue? Orain horri buruz egiten duzula nola da pixka bat? Era desberdinak daude, baina batez, orain arte dituguna abesti gehienetan, batez ere Diego abeslari eta gitar jotzaileak pixkat berak egin du oinarria, bereak dira abesti guztien hitzak. Eta gero horren inguruan, denok saiatzen gara, pixkat gurea ere batzen, ez? Haize musikatresna jotzen dugunak, gure haize melodiak, bateri jotzeak bere kolpeak, bere breakak. Azkenean, beti beharrezkoa izaten da oinarri bat, ez? Horren inguruan lan egiteko. Beste batzutan, batek ekartzen du ideia txiki bat, eta antxaietan saiatzen gara pixkat hori garatzen, ez? Eta, esan dira zuelen batzu Bazareletela eta Faialdekoak eta beste batzuk Iruñerrikoak. Nola ikusten duzue Nafarroa mailan dagoela orain bertan musika edo talde lokala? Nola uste duzue dagoela egoera? Talde asko daudela, baina COVID-aren egoera honekin izan gara kaltetuenetakoak, ez? Gure kasuan ezinezkoa da kontzertu bat ematea ia. Gure taldea ez da profesionala, baina gu musika profesional arloan ibiltzen gara, beste arlo batzutan. Eta ez da horietan ez dago kontzertu emateko aukerarik. Orduan, talde nobeletan saiago oraindik. Eta beratu zaitu ez zerbait hor bertan bera COVID-aren gatik, horri buruz egiten duzula? Horrek ikusita genuen kontzerturen bat, eta hori orduan, apirila alderako, ez? Udaberrian asmoa genuen kontzertu gehiago emateko, baina dena bertan berak gertatu zen. Deitu zuten, eta azkenean jendea beldurrekin zebilen, ez zekiten oso argi antolatu ahal izango zuten, eta azkenean dena bertan berak gertatu zen. Eta baduzue momentu honetan zerbait hor pentsatu edo beste proiekturen bat? Momentuz ari gara, pixkat abesti berriak sortzen, ez? Baditugu ideia batzuk, elkarri bidaltzen dizkiogu, saiatzen gara batak beste esaten, hemen hau aldatu dezakezu, hemen hau sar dezakegu, saiatzen gara batez ere geldirik ez egoten, ez? Itxialdi garaian ere, talde askok egin zuen bezala, grabatu genituen, ez dut gutxinez bi bideo egin genituen, bai? Bakoitzak bere etxetik grabatuta, eta hori bakoitzak bere klaketarekin hor, gero bideoak elkartzen zituenak, gero dena ongi koordinatuta izateko. Eta, behintzat, hori, kontua da, geldirik ez egon, ez? Jendeak ikusta, hor jarraitzen dugula. Gero egin genuela, antolatu zen kontzertu bat streaming bidez, eta bertan ere parte hartu genuen, bi kanta prestatu genituen. Hori da. Enekok esaten zituena, bazien gehiago montaiak, ez? Ez jenden arratosan jotzen. Streamingo kontzertu ontarako, zuzenekoa jo genuen. Bakoitzak grabatu zuen bere zatia, eta gero elkartu genuen. Zuzeneko bat izango balitz bezala. Eta hori, egon zineten beste talde batzuekin? Streaming hori egiten? Talde desberdinen gainera, ez? Era askotako... Anitza zen, txutxindi bainezetik, ez dakit gusi, ez? Ez dakit kantautoreak ere bazen, eta ikusi dut ere duela bi aste gozten dutela abesti batez, bideokliparekin. Hori bazen duten jako biza baino lehen prestatua, edo izan da orain prestatu duzuen gauza? Ez hori izan zen, gure diskan sartu genuen abesti bat, Panda Power diskan sartu genuena,
euskarazko abestia, diskan dagoen euskarazko abesti bakarra, baina badaukagu beste bat. Eta irudi horiek, justo sortea izan genuen, ze itxialdia, baina aste bete lehenago, aurreko asteburuan grabatu genituen, eta aste bete berandu egin izan magenu, pentsatu izan magenu, ezin izan magenu kein. Orduan, ordutik grabatuta geneukan, eta hori, oraintxe kaleratu dugu, eta espero dugu jendearen gustokoa izatea. Eta, bueno, lehen izan dugun bezala batu bazarete eta jaialdekoa, bestatu Iruñerrikoak nola elkartzen zarete edo non elkartzen zarete ensaiatzeko? Bai hemen Iruñan on-off saletan, edo bestela ere Tafaian nire lokalean, nire badut lokal bat, eta han elkartzen gara ere. Eta konfinamendua ondoren, uste duzue, mantendu duzuela zuen ensaio kopuru edo murriztu egin duzue? Ala beharrez murriztu da, bai. Ez guk nahi genuelako, baizik eta zaila zelako elkartzea eta toki bat bilatzea. Bai, toki aproposa bilatzea, bai. Hemen on-offen, azkenen neurriak mantentzen dira asko, baina azkenen leku itxi batean, eta dagoen beldurrakin bai, murriztu dugu pila, bai. Eta, bueno, zuen azkeneko kontzertua musikari edo ikusle bezala, nolakoa izan da? Izan da COVID-aren ondoren egon zarete kontzerturen batean? Baina honitzen, ez dauka zer ikusirik gure musika estilorekin, ni honitzen jotzen txistu alardean, normalean San Ferminetan egiten den txistu alardean, aurtengan atzeratu zen, zorionez bertan bera utzi ordez lortu zuten atzeratzea, eta egin zen irailaren 6ean uste dut, hor Ziudadelan, eta esan izan zen aspaldiko partez estenatoketara itzultzea, eta oso pozgarria izan zen. Eta ikusi nuen azkenekoa izan zen Baluarten, antolatzen da urtero musika garaikide jaialdi bat, NAK izena duena, eta horren kontzertu bat ikusten ibili nintzen. Eta izan zen ere musukoekin eta segurtasun neurrekin? Bai, hori da, bai. Nola izan zen dena? Bai, egia esan, hori kenduta, azkenean kontzertu bat, bakoitza bere tokian, eta nik uste, esan behar gu ez gara hemen inor osasun adituak esateko hau egin behar da, ez da egin behar, noski, ezin dugu hori esan. Eta lehenengo gauza bada, jendearen osasuna bermatzea, eta batez ere, arrisku biztanleri hori babestea. Esan beharra dago, ikusi dela, badirudi antolatu diren kulture ekitaldietan, segurtasun neurriak mantenduta, ez dela agerraldirik egon, ez dakit kutsaduraren bat egon ote den, uste dut ez dut horren berririk izan, orduan uste dut, badirudi, egiaztatu dela, kultura segurua dela, segurtasun neurri horiek mantentzen badira. Orduan, animatuko genuke, antolatzaileak, bai instituzio publikoak, zein pribatuak, kontzerturen bat antolatzeko asmoa dutenei, ikusi dela, segurtasun neurri horiek mantenduta, kultura segurua dela, eta horren aldeko apustua egin behar dela. Oso beharrezkoa bai da, kultura, gure edozein gizartetan. Azkenean, gain bizitzeko, nola baita esateagatik, zinbestekoa ez, baina bizitzeko bai beharrezkoa dela. Bizitza ez da bakarrik jan edan eta lo, ez dakit, azkenean. Gizakiak behar du ere kultura eta... Eta, Superaziren azkeneko kontzertua zein izan zen? Hori, esan duzuen streaming hori kenduta? Zuzeneko, kontzertu normal bat esateagatik, abenduan, 2019ko abenduan, Burlatako festan, hori izan zen, hori Burlatako kulturatxean. Eta nolako izan zen? Ondo egon zineten beste talde batzuekin? Bai, ziren Joan Swiss Knife, Correcaminos, eta ezaki beste talderen bat egon zen. Ez da gogoratzen. Aspaldiko. Bai, antolakuntza aldetik eta dena, lehenagotik egiten ziren kontzertu horietakoak, ez? Eta, bai, oso aproposa, ongi pasa genuen, eta, oain pentsatuta, faltan botatzen da. Bai. Guzti hori bai. Eta,
Bukatzeko baduzu zerbait, igual gehitzeko edo anekdotarien bat, edo zerbait? COVID-aren inguruan, o ez? Nahi duzuena, igual, atera duzuen diskari buruz, edo nahi duzuena? Bueno, diskari buruz, esan behar dugu, alde batetik, oso ongi dagoela beti diska bat izatea, jendeak ikusteko, erreferentzia bat izateko, zer garen, baina batez ere oso ongi etorri zitzaigun, gure talde nortasuna pixkat finkatzeko eta pixkat ikusteko abestiak hobeto egituratzeko, ez? Fredi Pelaeztekin ibili ginen grabatzen, eta berak esaten zegoen, ideiak gustoko zituela, baina batzutan pixkat ziren, Xabik esan duen bezala, ez? Eragin askotako gauzak, ordan pixkat batzutan ziren nahaste borraste bat, ez? Ideia bat, beste bat, berak lagundu izugun pixkat, eragin guzti horiek batu, baina pixkat unitate baten barruan sartzeko, ez? Eta uste dugu, horri esker, lortu genuela, talde bezala nortasun bat, baina ez abesti guztiak berdinak izateko asmoarekin, baizik eta hori, pixkat, abesti guztien arteko, talde bezala nortasun bat izatea, baina ez monotonia bat, ez? Abesti guztiak desberdinak dira, baina beti estilo baten oinarri baten pean, ez? Badutela nola oiteko lotura, ez? Hori da, lotura bat bilatu genuen, eta berarekin lortu genuen batura hori. Mi esker eta egongo gara zer egiten duzuen. Espero dugu, estenak tokietan elkar ikuste, kontzertu hon batetan, hemendik gutxira. Mi esker zuei. Gosarea da otordurik garrantzitsuena, 11 pilula eta vitamina, izerdia bota, kaloriak erre, nekatuak itu, lertu arte. Ez nau kezkatzen, arteriak utxik zatea, ez bain ederrak ditut, kostatu zait lortzea. Ez dago naturaltasunik jada, itxura keriarekin nahikoa da gizartearen konplexua. Zoriontasunez aztatzea. Itxurakeria sondokoa txikitu, autoi honen hau soilik duzu bilatu. Komunikabideen ateak zabalik, denok dakizue argi dago zergatik. Iragankortasuna lagundu zularik, oso ernibili ez egin burlarik. Arrokeri hori arima dizurratu, erne, adi, garura elikatu. Bularra garbi, zenbat eta zago, orduan eta lazkagarriago, eta toki hautzi, zere arrestatu dabi, tronua dago zain hautagai askoekin. Ez dago naturaltasunik jada, itxura keriarekin nahikoa da gizartearen konplexua. Zoriontasunez aztatzea. Ez dago naturaltasunik jada, itxura keriarekin nahikoa da gizartearen konplexua.